Goaz. Steffi, Zer? denbora gehiegi daramazu ordenagailuan jolasten. Ados. Bai, hau hobea da. Orduan irakurriko dut. Ideia bikaina, Steffi. Solastu dezagun. Zoaz. Bai, lortu dut. Zer gertatu da? Zer da hau? Nola gertatu da hau? Aita lagundu iezadazu. Zer gertatu da, Steffi? Ai ez? Zer da hau? Ez kezkatu, Steffi, joan gaitezen medikuaren gana. Ados. Arnaza hartu, arnaza bota. Kaixo medikua. Kaixo nola lagundu diezazueket? Zerbait arraroa agertu da Steffiren azalean. Medikua mesedez lagundu iezadazu. Oso berezia, mesedez etzan oean. Ados. Zer nolakoak, Steffi, pegatina bastanga daukazu? Ai ez? Ai ez, medikua nola lagundu dezakezu. Bai, Steffi zer egiten ari zinen hau gertatu baino lehen. Bideo jokoak jokatu nituen. Ai ez, pentsatu nuen irakurtzen ari zinela. Ez kezkatu, uste dut nola konpondu dezakedan. Zaiatu liburuak irakurtzen bideo jokoak jokatu ordez, bale? Ados. Pantailan ordu gehiegi pasatzeak zure mundua mehetu dezake. Begiek nekea sentitzen dute eta denbora igarotzen da. Bizitza askoz aberatsagoa da zeruaren araindian. Ospakizun funtzionatu du. Ara, Steffi, zure pegatina bastanga desagertu eginda. Aurrok gogoratu ez igaro denbora gehiegi zuen gailuetan. Eskerrik asko, doktore. Orain ulertzen dut. Liburua gorde egingo dut. Agur. Hau gustatzen zait. Gozoa. Mate. Ai ez? Zer da hau? Medikuaren gana joan behar dut. Bikain. Kaixo, doktore. Lagundu nazakezu, mesedez? Han badirudi pegatina bastanga daukazula, Dasha. Etzan, mesedez. Pintzak behar ditugu. Ongi egiaztatu dezagun. Ouch! Ai! Ez da posible. Ez dut sinisten, zer egiten ari zinen hau gertau baino lehen? Xanari kaltegarria aten ari nintzen. Aiz, hori da. Zer egin dezaket orain medikua? Zaiatu elikagai osasuntxuak jaten janari azkarra ordez. Ara, funtzionatu du. Eskerrik asko medikua. Aurrok gogoratu ez da ona janari txarra asko jatea. Alex, Noa hemen. Alex, bazkaria prest dago. Honegin, Alex. Eskerrik asko. Eskuak garbitu behar ditut? Ez dut uste. Aiez, berehala medikuaren gana joan behar dut. Kaixo medikua, lagundu nazazu, mesedez? Badirudi pegatina bastanga daukazula. Aiez, zer egingo dugu? Lagin bat hartu behar dut analizia egiteko. Kualez, eskuak garbitu dituzu? Oso zikina dago. Bai, ni? Lagundu. Gaitz germenak eraso. Ez urduritu, Alex. Egona hemen. Aupa, Arrapa ezazu germen gaizto hori. Bai, horrela medikua gezurra izan nuen. Ez nituen eskuak garbitu. Baina orain ulertzen duzu zein garrantzitsua den eskuak garbitzea. Bai, medikua.
Beti jarraitu ohitura osasungarriak eta zaindu zure osasuna. Hau txarra da! Maria, gelditu. Mesedez. Maria, gelditu. Ops, barkatu, Iban. Bideo polit bat egin dezagun. Aupa, hori nahi nuen. Goazen gehiago divertitzera. Zerbait falta da hemen. Aspergarria. Kaixo, Alize. Kaixo, bai, zer modu zabiltza? Jolasean besterik ez. Zer gertatu da hemen? Maria izan zen, ez dut zerikusirik honekin. Maria, garbitu hau. Zelako nahaztea. Itzuliko naiz eta ikusiko dut. Ez du graziarik, Maria. Garbitu nahazte hau oraintxe. Nire txikiak joan egin behar dut. Lagundu ahal didazu mesedez, Hau guztia eta gero. Zuk egin duzu nahazte hau eta zuk garbitu. baina mesedez, mesedez, mesedez. Ondo da, lagunduko dizut baina azkar ibili. Bai, eskerrik asko, eskerrik asko. Non daude nire haurtxoak? Ikus dezagun. Zer da hau? Oh, ideia on bat daukat. Uste nuena, baino azkarrago lortu dut hau. Non dagoen Maria pentsatzen ari naiz. Azkar ibili behar dut.
Aupa, dagoeneko garbi dago. Itxaron une bat hautsa dago hemen. Wow! Karai, Maria, oso lan ona. Orain joan zaitezke jolastera. Eskerrik asko, aita. Eta zer gertatzen da zurekin, Iban? Egin alduzu zerbait erabilgarria. Brometan ari zara. Ondo, aita. Ibanek garbiketa guztia egin zuen ni panpinekin golasten ari nintzen bitartean. Zer? Iban, sentitzen dut. Joan zaitez lasai jolastera. Eta zu, Maria, hartu denbora apur bat. Gezurra esatea ez da ona. Oso sentitzen dut, aita. Itxaron aita. Joan naiteke Mariari jolastera. Barkatzen diot. Ongi da, orduan, biok joan zaitezkete jolastera. Lagunak beti lagundu besteei. Eta beti izan zintzo. Izoskia, Eman izozki pixka bat, mesedez. izoskia, izoskia, izoskia. Ez, izozki guztia nirea da. Kiwi, ahabi, anana, sandia. Ai ez nire izozkia. Ez kezkatu. Beste bat egin dezake. Excuse me? Honek ez du funtzionatzen. Saiatu beste zapore batekin. Oraindik ez du funtzionatzen. Orain ez daukat izozkirik. Laranja, anja. Verdea, Excellent! Jori. Au. Gorria tokatu zait. Wow! Oh, bola makina, lor aldezaket gozoki bat, mesedez? Ez nire bola makina da. No way! Nire makina. Laranja sukua. Mahat sukua. Edariak. Egarri handia daukat. Edari bat lor aldezaket, mesedez, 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 mesedez. Ez zuk ez didazu zure izozkia partekatu. Hey! Lehen, izozki. Bigarren. Hirugarren. Nire gustukoena. Opa. Donut makina. Stefi, lor aldezaket donut bat, mesedez? Ez, zuk ez didazu lehenago zure donuta partekatu. Fantastic! Wow! Verdea, kiwi. Laranja, mandarina. Urdina, ahabi. Gozo, txokolate iturriak fruitua.
Lor aldezaket pixka bat, mesedez? Ez, txokolate iturriak nireak dira. Ez didazu izozkia partekatu aurretik eskatu nizunean. Beraz nire erantzuna da, ez. Maria, zer gertatzen da? Zergatik zaude triste? Nire izozki makina jautzi da, ezin dut erabili orain. Dasha, Alex, Iban eta Stefik ez dute nirekin partekatu. Edariak, gozokiak, donutak eta txokolate iturria. Ez dute zurekin partekatu. No way. Hori gaizki haien aldetik. Ira, joan gaitezen. Alex, ez gehiago gozokirik zuretzat ez duzulako Mariakin partekatu. Hey. Ez gehiago gozokirik ez kezkatu. Hau ere bai. Ez gehiago donutik zuretzat ez duzulako Mariakin partekatu. Zer, Ez gehiago edaririk zuretzat ez duzulako Mariakin partekatu. zer. Ez dago txokolate iturririk gehiago Mariarekin partekatu No ez way. zenuelako. Geldi, nirekin ez zuen partekatu nik besteekin partekatu ez nuelako. Ez da bere errua. Aha! Gaizki ulertu dut. Zure makina berriro har dezakezu. Barkatu. Ez dago arazori. Ongi, eskerrik asko. Dasha, oker nengoen. Ez dago arazori. Barkatu. Gaizki ulertu dut. Ados, aita. Oso ondo zara zintzoa zarelako eta gauzak konpondu ditugulako. Baina txarra da izozkia beste umeekin ez partekatzea. Orain ulertzen dut. Barkaidazu, nire jokabideagatik. Lasai, zatoz, zure izozki makina konpontzen lagunduko dizu. Eginda. Eskerrik asko, aita. Ondo, nire makinan lanean ari da orain. Beraz, nire anai arreba guztiekin partekatu dezake. Ideia bikaina, Maria. Hei, denak zatozte hona, izozkia zuekin partekatu nahi dut. Bai. Ni naiz lehena. Sandia. Excellent. Wow. Udaberri. Gozoa. Nik ere partekatu nahi dut. Txokolatezkoa donut mesedez. Ados. Nik ere partekatu nahi dut. Mahatsua. Oso harro nago zuekin, umeak. Elkarri gauzak partekatu behar dizkiozue ezer trukean espero gabe izan ere. Partekatu egitea da zaintzea.